Txin, Malentxo eta Maitane! Arratxaldeon! Gainera, oso fuertea ze aurrekoan egon ginen, Miramongo egoitzan Donostian EITB-en elkarrekin eta izenekin geratu ginen, baina egia da, gero hemen hainbeste jende pasatzen dela eta gure nazten garela. Arratxaldeon, Matxin, Malentxo, Maitane, zer buruz zaudete? Ondo, ondo. Oain ja lasai. Oain lasaiago, ez da? Zer moduz joan da kontzertua? Ondo, ondo. Gustoa, bai. Kontzertu eskaini berritan oraintxe bertan, ez da? Bai, bukatu dugu, zehose jan, eta hemen txe. Ez daukazu esfortzu aurpegirik, esan edo, kontzertu baten ostea, normala jente ateratzen da igual deskuadratuta edo, hola? Zuri, lasai zau, ez? Oso guapo zau, ez, esan barra dago. Oida egin toni bauka horako eskute. Xermak esan digu, berak kaka biguna eukida bela egun hauetan. Zuek ze, urduritasuna, edo zer, eukidotzu zerbait egun hauetan, edo nora joan da? Bueno, nik uste urduritasunak gaur, ze eukideu komeri batzuk iristeko bekea, ez diala izan ez da erdi naturalak. Aitu geha, bat... Claro, eske provintzia nozaten ibezela eta... Haundi gaitu zego. Parkin ez naztu geha. Bai, bai, horrentxe jarretuko dugu miru ataldearekin, baina hor dugu zuzenean Doktor Deseo eta gainera korazon de tango bat egiten ari dira, beraz goazen entzutera eta ikustera. Miru ataldeko ekin jarretzen dugu gure zetean, kanta bezagutuko duzu, korazon de tango, pentsatzen dugu, ez da? Hombre. Ia bigarren hau txakiten nahi ditu. Eta noizko honen bertxo bat, zatekan oso bertxo zalek zate duela gutxi argitaratu zenuten Thatchersen Goizan Oskorri, baitare nepia guztat ezaiten Gariren Amapola, urrena zen izango da? Buah, ma... Edo zen izan daiteke, osea... Guaingoz ez dauko burun, baina hori jateatzeia... Daukagola besti bat hola burun, eta esateu, aizte, venga, bazen jotzea. Ia, ni azken aldin nao asko abia talde, iparraldeko talde bat, egiteutela biolinakin eta irua hotxeta, superpotentea, talde horren kantukin nao. Eta, ia sanpigatzea zaiago. Bai, hoi zaiago. Aurreko interbentzioa eten dugu Doktor Deseo entzuteko momentu batean, justo zu Malentxo hori zinen komentatzen gauza bat, autoarena, justo, etorri zaretelako txean, ez dakizek, gero, nork gidatu behar du etxerako bueltan, ze? Jakin badakit, geratzeko ez zaretela hemen gau osoan zehar, baina bate-batek autu hartu beharko du, ez da? Nik hartu bat, nik hartu bat. Printzipioz Maitane. Beraz zuka hor gintonikak ez edo... Bueno, hau taia. Eta zer dela eta hartuko duzuzuk, zer da, zozketa segiten duzuen gauza bat, edo? Osa, nik nireko txena etorri galako, eta, bueno, makibeko handik ez du gidatzen. Bueno, ez que nire etorri zuekin, osa, nire... Gaur ez natu nahi Santiago Compostela. Ja, zeiz, zeiz. Imaginatu. Eren egun Donostian ginen eta. Ba, eren egun Donostian, atzo Santiago eta gaur Bilbon. Aia, ba. Imaginatu, atzo... Popizar baten bizitza. Ikusten da, ikusten da. Eta ze kontzertu ikusten ez zuen, zatekan, zue kontzertu esken ez zuen, baina beste asko ditugu oraindik ikusteko. Aher, bate matea izango ez zuen bizitza edo. Noche ochentera, igual. La moda, nogen... Zahararen rabia. Esne beltza. Eskabidea, niruñako diala. Bai, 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 bai. Bueno, nik erantzun dezuen ordez, baina dana. Oso ondo, Andrea, dena fenomeno. Ez que gugo epizkat en el contexto de... Zan deu, bida, guain nahi gintoni bat hartu esat. Urua deskonek datu daia. Nire talde favoritoa balin bada, bani guain gintoni bat, lasa lleon, ni muerto. Baina, ya kamerinotati botatze gaitu, así que ya kontzertu ikusteagoa. Vale, eta gidabai menera itzulita, bueno, gero etxelako buelta latza izango da hori jakin badakigu, azken batean, ardura hori gauza pixutxua da. Nire kuadrian baita kotxe hartzen duena, azkenean hori zozketaz egiten da, eta modu randomean tokatzen zaio bati, tarteka kotxe hartzea. Zuen kasuan, zu beti izan da, autoa dara mana... Bueno, beti ez, Ez. Aurrikona ez da, badaban jo genuen, eta nire kotxean junginan, baina gero Malentxok bueltatu zuen kotxea. Ardun da pixka sobre la marcha, ozea, ni Malentxokin itzein dut, adostasun batea iatu gara. Biok batea utziko diogu eatea. Aiatu gara, adostasun batea, eta esan diot, Malentxo, batea utzi diogu eatea, eta ia gero ia, en plan, ordu batzu pasata erabakitze du, porque... Obetuen dagoena, eh? Claro, eske, berez Malentxok denbora gehiago amak egidatzen, orduan, beak dauka, zenbat daukazuzu, alkoholemia? Ematea, jo que se. Baina nik utxi gaukat ematea. A ber, ez edan eta listo. Hori besterik gabe. Ez, baina esan aetela, osea, ja, ordu batetik aurrea ia. Hori da, ez, igual jendek esango, ze insistentzia gidabai menarekin Ibonen partetik eta hori guztia. Hori da, jakin bak igulako Maitanek sorian aterra zuela gidabai mena. Maitanek.
Zaten humanik, zer daukirik honek? Mira, baimenak inkotxartekin. Ez, desiatzen nago, Maitaneren ahotik ezagutzeko nola den Sorian gidabaimena. Hau da esan martziniena, nekin hori maitzen. Desiatzen nagoen ezagutzeko. Que fuerte. Zako, hemen gutako bakoitzak atera dugu gertu, baina zu Soriana joan zinean gidabaimena ateratzen. Baina nolatan Soria. Zer moduzko esperientzia. Zeratik dakitu da, usa. Ostegunen sekretu asko ateazioa. Demora asko pasagenun batea. Ez que historia luzea da, eh? Osa, hemen azte honetan kontatzen, ja, ja, ja. Lasai, lasai, abestia entzuntzutela. Asi, que horrekin dena zatizut. Labur bilduta. A ber, labur bilduta izan zan, basikamente. Ni bukatu nun magisteritza eta hasi behar nun ordezkapenak iten. Eta ordezkapenak izan daitezke Euskal Herriko edozein lekutan orduan esan nun bale maitane karneta behazuk ja. Osa, ja, de ja, en plan de udaran sartu zitzaitela xirokoa. Ta Tolosan zeuden, autoeskola guztik, bueno, orokorren Gipuzko guztin kriston lista de esperak. Ta Bilbon. Ta Bilbon, oida, karo, zeni Bilbon hain izan, bueno, leku guztitan lista de esperak zen, eta orduan lagun batek esan zian, boa, bako herriako batek aterau, ezakit munduan beste puntan, eta bi astetan inditu praktikoa eta teorikoa, eta karneta aterau, eta ni nire arten, boa, superona, oingot, jungo naiz leku batea, eta jungo naiz bi aste a tope, horrekin, eta karneta aterako, bueno, total, soria junitzala, Ze sorian ez zeon lista eta despera. Eta bi aste izan zian edo gehiago izan zian. Izan zian igual irbi aste lehenengo. Laugarren gona atera nun. Osa, bai teorikoa eta bai praktikoa biak laugarren gona atera nitu. Bueno, batxalo bero bat maitan eri, eh? Bueno, atera dez. Horri zerdi batzuk botatzen ditu erako. Normala da gero barakaldotik altzean, eska dana ezin dauki bizionta. Ez baina, ja super ondo gidatzeet, eh? Osa. Bai, baina gaur koste izaizu eltzea, eh? Osa. Bueno, gurekin Mirua taldeko lagunak zoragarriak, beti gainera dena filtro hori gade kontatzen, guri hori gustatzen zaigu, eh? Zuek gertuko kizatea guri gauza kontatzea lagun artean eta listo, eta hemen erakutsi dute beste behin, horretarako gai direla soberan gainera. Beraz, gaur hemen geratuko zarete, eta gero jaz, Santiagora bueltan edo zein da zuen... Gaur Tolosa, osea, Tolosa. Bier gaina bazkari familia erradokau, oso serioa, familia oso ondia. Beraz, formal, formal, ez da gau. Zer ospatzen da, bihar etxean? Zeberia. Zeberia da. Gure familia. Zalo jana bezala, zeberia da. Da, como ezkontza bat, baina inor ezkondu gabe. Osa, itzaki gabe, juerga. Vale, vale. Hori beti da ondo, eh? Egia esan. Bai. Bazkari bat. Ba, zoragarri lagunak, eskarik aso dortzea gati gure zetera, eta zorterik onena, jarretuko zaituztegu, goizan osko hori jarriko dugu 10.000 aldiz, eta hori, egongo garrera beste batean. Eskarik asko bila zaituztegu. Zure musika. We'll be right back.